izango da Atletiken alde, eta gogoratu azken jardunaldietan, beldikako jokaldietan, zuri-gorriek zorroztasuna berreskuratu dutela. Baina, aurka, bai, atzeko leku batetik izan zen jaurtiketa, eta orduan Garazik bidatu zuen, lehengo gola, Atletikentzat. Garazik egin zuen gola orduko hartan, Oiartzunen ere, kornerretik, birritan zulatu zuen aurkariaren atea Joseba Agirreren taldeak. Falta Maitek aterako du, Maite Orozek. Uartekoak luze, errematea argia izan da, Nekane Diezena, bi aukera izan ditu jokaldi berean, behar bada burukada ez da honegia izan. Ez, errexena barrua sartzea zan, ez? Oso bakarrik zegoen ikusten marka gelditu egin diala, marka guztia gainera, jokoz kanpo ez ote zegoen gelditu dira jokalari guztiak, egia da erdira bidali duela, baina azkenean atezaina horregon behar du, eta bigarren aukera bat ere izan du, oso desorikatuta zegoen, aukera garbiena nik uste geldiko jokaldi honetan gertatu dela. Sandra Torres, 17 urteko atezainak geratu du errematea. 17 urte esan du, Larraitz. 17. Geroz eta urte gutxiago dituztela jokalari hauek dirudi, ez? Eta ez bakarrik urteak baizik, eta nolako kalitatea daukaten. Atletiken kasuan Maite Orotakagu, Damaris ere, eta Levanten ere ez da bakarrik Sandra baizik, eta jokalari asko ere badaude. Geroz eta gazteagoa, geroz eta kalitate gehiago daukate, eta horren islada Espainiako selekzioa lortzen ari dana, ez? Ardura handiko postuan gainera, atezain, 17 urterekin lehen mailako atezain. Bai, egia da lesionatuta dagoela, normalean titular ibiltzen dana, baina areta gehiago, ez? Eta arrazoi gehiagorekin, normalean titular lanean aritzen den jokalaria lesionatzen denean, gazte bat etorri eta zer nolako geldiketak eta zer nolako partiduak egiten ditunez. Goiaren zetaldetik fitxatu dute aurten Sandra Torres. Maite Oroz, beste behin. Aldaratzea Maitanek egin du, jaurtik eta urrunetik. Langa gainetik kanpora atera da, ateko sakea egingo du Levante. Taktikoki ere neurketa aberatsa. Oso ondo, elkar oso ondo ezagutzen dute, ez? Eta gainera bi talde nahiko antzekoak dira, biak baloia nahi dute, eta horretan ikusten da, ez? Hasieratik jokatuz nahi dutela, baina Atletik momentu honetan ondo estutzen ari dira, eta beti aurrera ateratzeko horretan Levante galtzaile agian aterako da, normalean atzetik jokatzen dutelako, ez. Iazko neurketa ere gogoan dugu, utxean amaitu zuten, baina zuri-gorriek makina bat golaukera sortu zituzten, eta Vanessa Gilbertek penaltia ere utxe egin, bigarren zatian. Bai, eskerrak horri naiz eta horrelako jokaldiak egin eta naiz eta horrelako partiduak Atletikek liga berreskuratu zuen. Atzean dute baloia zuri-gorriek, Garazi, Moraza, pasea aurrera, biderdian Adrian Azaldua, taldenetako beste jokalari gaztea 18 urte ditu. Normalean Maria jokatzen du hor, gaur ez dago, eta aztegiko jokalarien alde egin du Andres Tudela. Joana Flavianok, Vanessa Gilberti eman dio baloia. Zelai erdian da Bergarakoa. Pase zuzena, buruz Julemak okitu du, aldaratzea Oliviak, Damaris. Damarisek ondoan, Maite Oroz du, Nafarrak erdirak eta Luziak kontrola egin nahi izan duare barruan Erne, erdirak eta legina orain, Adriana ezin gai ditu, lurretik baloia kanpora bidali du ezker atzelariak, baina gero Luziak ukitu du eta ateko osake izango da. Luziare titular, azken boladan eta oso zorroz dabil, Luzia Garzia. Bai, egia da denbora bat kanpoan pasa ondoren Espainiako selekzioarekin bueltatu eta kosta egin zitzaiola berriz ere bere martxa hartzea, baina badirudi azken hilabetean titular lanetan partidu oso txukunak jokatu ditula eta horri esker berriz ere 11akora bueltatu da. Beste galdean, Nekane, Eunateri eman dio baloia. Barrutik, Nekane Diez, Baldikoaren agina izan du Joana Flavianorekin, jokaldi dotoria egin dute Joseba Agirreren jokalariek azkenean korrera izango da, Atletiken alde, eta Xabier hor badirudi Nekane min hartuta geratu dela. Bai, ez dakit, defentsarekin topo egin du, hor jaurtiketa egiterakoan ez dakit orkatia bihurritu alduen, hor min keinoak egiten ari da, Atletiko jokalaria. Ez dirudi laguntzarik beharko duenik, jokoan jarraitzeko. Hortxe jokaldi dotorea,
Bai, hor azkenean indarrakin sartzen ez bazia normalean kaldetuta zu ateatzen zea, minuta izango du txorkatila, minutu batu pasata, eta bueno, berotasun horretan hor geraltuko dela, espero dugu. Maite Orozek korner atera, Garazi, jaurtiketa bitxia, ertz batetik bestera, indar handi hartu du baloiak haizearekin, txikia da, Maite Oroz, saiatu da, baloiari eusten, baina azkenean galdu egin dute zurigorriek eta alboko sakea Olibiak egingo du Levanterentzat. Hortxe berriro ere, aurreko jokaldia, indartsuago sartu da hor, Levanteko atzelaria, min hartu du, baina dagoeneko osatuta, Nekane, Txarlin golegile petua baina larraitz, areatik kanpo ere oso ondo moldatzen den jokalaria, joko volumen handia dauka mexikarrak. Bai, baloiarekin agian abilezia ez du gehiegi izango, baina baloia daukagun guztietan, beti erabakiak oso onak hartza ditu, eta ez da bakarrik kolegio peto-petoa ez. Ikusi izan dugu, Txarlinek partiduak jokatu ez dituenean, nola sufritu duen Levante ez bakarrik golarekin, baitzek eta baloia eskuratzeko orduan ez. Ligako bigarren golegilerik onena izan zen, joan zen denboraldian. Jennifer Hermosoren atzetik, aurten ere, onenen artean da. Baina ikusi ezakezuenez, jokoan ere ederki moldatzen da. Baloia bien bitartean, zurigorriek berreskuratu dute, falta izan baita erasoan. Hortxe da Garazi murua, erdiko atzelari Vanessa Ginberten ondoan. Jokoan da berriro ere, Damaris, abantaila osoa Maitanek, Maite Oroz, ez du laguntzarik, azkenean Damaris aurkitu du, bere ondoan, joko beste aldera ederki eraman du Damaris egurrolak, Eunate, Nekane, Aladila du ondoan, Nekane katzera, Eunate, ez du iritsi da erdiraketa egitera, azkenean, luze jokatu dute, Andres Tudelaren jokalarien baloia Txarlinen ganazi joan eta hortxe borroka polita izan du Vanessarekin eta Vanessa Ginbertek ohiko maizutasunez baloia eraman eta jokoa atzera Ainhoa Tirapu gukitu dorain, Maite Oroz ondo zela irdia gainditu dute zurigorriek, pasea ustela ez da Eunate iritsi batera eta bestera baloia partida polita ikusten ari gara bizi, aurreneko ordula ordena, dagoeneko bete da, utxean markagailua, eta jardunaldiko beste partida, Karla Lekuonan, Oiartzun eta Atletico Madrid, nor baino nor bat eta bi, irabazten ari da oraingoz, talde koltsoneroa. Lehen mailako liderra. Hortxe da Nerea, atzera, adian ari eman dio baloia, atzealdearen erdialdean, Guti, ez dakit norekin jokatu, azkenean baloia aurrera, Maria Jose Perez du omugan, Adriana Martin kapitainak ukitu, hortxe da Nerea, Morazarekin borrokan, Lucianen laguntza eta Morazak atera du. Julema, arnaz emango dio, zurigorrien jokaldiari, ederki babestu du baloia, eta falta atera du. Maitanek egin dio falta. Eta horren epaia Maitaneri lasaitzeko, eta ez dakit txartel hori erakusteko abisua eman aldion, baina jokoan lasaitzeko esan dio. Maitane normalean zelai erdian aritzen da, baina esan da Prim kapitaina minatuta dagoenez, zelai erditik atzera egin du. Eta Maitane López, esan, López Rekarte familiaren partaide dela. Beste bat, hainbat futbolari, Luis Mari eta Aitor López Rekarte, Realean ibili ziren jokalarien, hilo bada. Haren aita ere futbolaria, arrasatekoa. Eta bera Levanten jokalari. Murtzian jaio zen, gero Mallorca aldean ibili eta Koierensetik fitxatu zuten duela bi denboraldi. Maitane López, esan bezala, López Rekarte familikoa. Hortxe, zelai erdian, zurigorriek aurrera egin nahi dute. Azkenean, ezin jokaldian nahi bezala bideratu Nekanek eta Eunatek, aldageletaraino, joan behar izan du baloiaren bila. Hortxe. Irudi bitxia. Albokosak egin du Joseba Agirreren taldeak. Joana, Erne, baloia berreskuratu dute Levanteko jokalariek, Txarlin. Atzera,
Arestin aipatutako Maitanek du baloia, bere ondoan Guti. Eskuinegalean Olivia, Errumaniako jokalaria. Aurrera, Maria Jose Perez. Eta Erne, bi baloi baita daude orain berdegunean. Bai, esan dugu alboko zelaian infantia jokatzen ari zela eta beste zelaitik iritsi da beste baloi hori. Falta eta Levantek du baloia. Hortxe, Maria Jose Perezi egin diote falta Damarisek. Ibilbide luzeko jokalari hau ere, Maria Jose, futbolari handia. Joantzen denboraldian Granadilla Tenerifen ikusi genuen. Eta aurten bere markak ere hobetu ditu. Dagoeneko, joantzen denboraldiko gol kopurua hobetu du. 13 iaz, aurten 14 daramatza. Aurten ere, nik uste hasieratik ere Levante hobeto ibili dela eta horretan ere asko lagundu dute bi jokalari hauek, ez? Egon ziren partidu batzuk, Txarlin ezin izan zula jokatu, egia esan oraindik nik ez dakit arrazoia, lesionatuta ere, ez zuten komentatu lesionatuta egon zala, baina egia da Levantateko jokalariak aurten ere plantilla bezala nahiko txukuna dala eta iazko taldearekin konparatuta antzekoa, horretan ere mekanismoek laguntzen dute eta aurten egia esan talde bezala hobeagoa dela. Koska bat, igo dute Andres Tudelaren jokalariek Erne, Alarilla, Olivia, Levanteko eskuin atzelariak du baloia eta defensa lanean ondo Nekane, baloia ukitu eta albokosak izango da Granoten alde. Areatik oso gertu. Eunate, eta berriro ere albokosak izango da zeltxo baita atzerago. Erasoan da Andres Tudelaren taldea. Golaren bila, azkenean aurreratu dute sakea. Eta hortxe, hortik egingo du Oliviak. Maria Jose urbildu zaio laguntzera, Oliviak erdiratu, eta ustela txarra izan da. Baina Atletikeko jokalari batek ukituta, kornerra izango da Valentziarren alde. Hortxe izango du min egiteko aukera Levante futbol taldeak. Korner ateratzeko prest, Txarlin Korral, motzean. Erdiraketa, Maitane, baina lehenago itxi da Garazi, Alariak baloia eraman, eta Nagore Calderonek luze jokatu. Pase loratua, ez eragozpenik izan, Ainhoa Tirapuk, baloia bere ganatzeko. Azkar atera du, Nekane, Garazi, eta Joana Flaviano, Euskarri lanetan. Jokoa beste aldera eraman, golpeo bikainak ditu Lezamakoak. Nekanek ezin erasoa bideratu, oso trinko ondo, defensa lanean. Adriana Gaztea. Ainhoa Vicente Morazak egingo du alboko sakea. Motzean, Nekane, Adriana Martín, Maria Jose. Ondo gorde du baloia, baina atzetik Maite Oroz azaldu da eta baloia zuri-gorriek berreskuratu dute. Ainhoa Tirapu, Garazi, Tirapu, eta beste aldean Vanessa. Ez da larritzen, baloia hanketan daukanean. Etzen zelai erdian larritzen, atzean ere oso segurua da. Esperientziak eta batez ere kalitateak ematen dion patxada hori. Hierarkia handiko jokalaria. Egia da urteak pasala, geroz eta nik uste hobeagoa dela, askotan aipatzen da, ez? 30 urte pasata gutxi gehiago jokalariak fisikoki ondo jarraitzen badute, hobeagoak izaten direla, eta hemen Vanessa Ginberren kasua aipatzekoa da, nik uste partiduz haundiagoa den jokalari bada eta zenbat ematen dion Atletiki. Edozein taldek hartuko luken jokalaria. Goi mailako edozein taldek. Edozein. Erne, Lucia, Maitanek aurrera. Posizionalki orain nagusi da Atletik. Moraza. Adriana, horpo zukitu du, oso dotore. Eta soluzio bikaina aurkitu du. Presioa gainditzeko eta hortxe patxada eman dio Arnasa bere taldeari. Olivia,
Guti, atzera, Sandra Torres atezainak ukitu du. Elena Martín, kontrol dotorea, hortxe da leian Maite Orozekin. Olivia. Baloia Lucia Garziak kendu dio, ez da faltarik izan, atzera Maite Orozek Garazirekin jokatu du. Atzerago, hortxe da, Ainhoa Tirapu. Eta Nasari aurreko astean zubietan esaten bagenuen Aizea protagonista zela eta lehenengo zatian Realari asko kostatu ditzaiola, jokalariek ere hori nabarmentzen zuten, bigarren zatian hobe ibili zirela Aizea alde zutelako, orain Atletik lehenengo zati honetan Aizea nabarmen alde dauka. Aizea protagonista izaten ari da lehen zati honetan, baina ikusiko dugu ea gola lortzen duten errenta izateko eta bigarren zatian Aizea kontran izatekin ez asko sufritzeko. Bai, Larraitz futbolarien esairik gaiztoena da Aizea. Bai, dudarik gabe. Asko sokerragoa da Aizea, futbol zelai txar bat baino, ez? Futbol zelaia txarra baldin badukazu. Ba, bueno, azkenean goitik betik zeo zer lortu duko duzu, kalitatezko jokalariak berdin jarraituko du, eta horretan geldikako jokaldietan agian zeo zer lortu dezakezu. Aizea kontra edo alde daukazunean, 80 minututan normalean ez da berdin ibiltzen, eta horretan ondo neurtu behar dezu, gaizki neurtzen badezu, baloia beti edo motz geldituko zaizu edo oso lutzekun zaizu. Morazak erdiraketa, ona da, ez da Julema errematea egitera iritsi. Lucia García eta Larilla nor baino nor gehiago. Eta ondo babestu du gorputzarekin jokaldia Luziak. Alboko sakea behartuta. Egaldez aldatu dute Nekanek eta Luziak. Tarteka egiten dute. Hortxe Maite Oroz. Marrutik, Oia Luziaren gana zijoan. Adriana Martinek jokaldia moztu. Oliviak aurrera, Garazi, Flaviano, Moraza, ez, azkenean pase hori Nereak moztu du Levanterentzat, baina irteran ez du asmatu. Jokoa ere ez dute gehiegi lantzen, badakite referentzia bikaina dela Txarlin ezpada Maria Jose, eta hortik ere bizi dira neurri handi batean, Levantekoak oso ondo funtzionatzen du, oso ondo moldatzen dira, baloia bereskuratu eta Txarlinekin zuzen jokatuta. Bai, oso argi daukate. Azkenean bakoitzak bere estrategiak ditu, baloia daukatenean, ez daukatenean, eta hoien kasuan Txarlin eta Maria Josek ere oso ondo babesten dute baloia, oso ondo jokatzen dute bizkarrez, oso ondo elkarrekin ibiltzen dira, eta horri gehitzen badiozu, normalean gol sena handia daukatela, ba bueno, Levante orgoian daukazu. Atletikok bien bitartean 3. erdietsi du, Karla Lekuonan 1 eta 3 galtzen ari da Oiartzun, Sonia Bermudezek egin du. Gol gutxi sartu ditu horrek ere. 26 gol honekin. Aurten 5. pitxitxi saria bidean du. Eta aldiz jarraian izan da, Espainiako Ligako golegile nagusia, Sonia Bermudez. Bartzelonarekin 4 liga irabazi. Aurretik Rayo Vallecanoen ere aritu zen. Eta aurten handia egiten ari da Atletikon, bera Madridarra da izatez. Baina berriz ere gaurkoan denboraldi osoan azpimarratu dugun gauza bera izan dugu. Ugaldetxon, Karla Lekuonan Oiartzun gainditzea oso zaila dela. Bai, kosta nintzaio, irabazten hasi da Atletiko, gero Napok berdin du, eta bigarren zatian iritsi dira Atletikoren beste golak. Baina antza lehia nahiko estua izaten ari zen. Bai, lehenengo zatian hori komentatu diate, nahiko txukun ibili dela, 2 aukera bakarrik izan ditula Atletico Madrilek, eta egia da, ba, bueno, azkenean kalitatea handiko jokalariak normalean agertu egiten direla, bigarren golarekin batera, agian akaso zaila izaten da berriz ere buelta ematea, baina bueno, Oiartzunek badaki zer egin behar duen, jarraitu behar du lanean, azkeneko jardun aldaia arte, eta ikusiko dugu, zer gertatzen da hurrengo partietan. Bere aurkari zuzenen neurketak, gaurko jardunaldian 12:30 aurki hasiko da Albacete eta Rayo Vallecanoren artekoa. Albacetek neurketa zaila izango du, baina ondo ikusi genuen Mantxako taldea Zubietan antzen igandean, lanak eman zizkion Realari, ausarta izan zen. Eta bestalde Espainolek Zaragoza hartuko du etxean, eta behar bada Espainolek neurketa aurrera ateratzeko moduko aurkaria izango du gaur. Bai, eta partida aurrera ateratzen bada, hor betik aterako da, ez? Horrek suposatzen duenarekin, ez bakarrik 3 puntuak lortze dituzulako, hor. Erne, erremate alegina, Nekanek egin du,
ondo Maitane, bikain, eta esan ezala, Espainol edozein unetan esnatu daiteke, eta gaur aukera hori du, Zaragoza etxean hartuta. Bai, eta gero psikologikoki daukan eraginarekin, ez? Zenbat eta zenbat jardunaldietan horbean egon den talde bat burua ateratzen duenean, normalean, puntxe edo beharrezkoa dezun hori ateratzen dezu. Erne, bigarren errotik Joana Flaviano iritsi da, horpo zukitu atzera Julemak, haze aukera luziak, jokaldiak aurrera jarraituko du, bikaina izan da, lehenengo nola utzi duen atzetik iritsita Joana Flaviano oso ohikoa du, gero zein ondo irakurri duen jokaldia area barruan Julemak, eta jaurtiketa bete-betean Langara. Atletiken bigarren aukera bikaina lehen zati honetan. Bai, oso ondo ez. Julemak akaso ikutu gabe ere, Luziak oso ondo zeukan lehenengoan emateko, dana alde zeukanean, baloiari indar gehiagirekin eman eta Langan jodu. Zalea gustura dira, Xabier. Atletik oiuak hemen lezaman, izan dituzte bai aukera zurigorrien, Nekanek pare bat eduki ditu, orain Lucia García izan da Langara bidali duena, nagusi Atletik, baita baloia betzan ere, aukeretan ere, gustura Joseba Agirre, baina gola ez da iristen. Neurketan, azten ari da, Joseba Agirreren taldea jokoz kanpo Julema, eta Txarlinen inguruan aipatu duguna, Julemarentzako ere balio du, Julema urtez, azkeneko urtearekin konparatuta, zer nolako jokalarian bihurtu da. Zenbat ematen dioen Atletiki, ez bakarrik golarekin, nik uste partidu guztietan komentatzen dugula. Eta geroz eta kalitatea handiko jokalaria bihurtzen ari da. Ez bakarrik aurrelari fasetan, ez? Azkenean gola sartzea edo ez, gola sena baldin badukazu errexago izan daiteke, baina zenbat ematen dion Atletiki. Jokalari osoa da, 17 gol erdietsi ditu, aurtengo denboraldian, bere markarik onena da lehen mailan, eta lehengoan Madrilen edabide batean entzundako elkarrizketan galdetu zioten, ea zer egin behar duen Espainiako selekzio nagusian jokatzeko, oso apala da berak esan zuen, hori ez dagoela bere esku eta akaso jokalari handiak badaudela ligan, eta iritsi behar bali madu iritsiko dela, baina oso garesti dago momentu honetan Espainiako selekzioan, batez ere aurrelaria izan da, aurrelari petoa, beti Atletikekin aurrelari postuan jokatu duelako. Oso zaila da, baina egia da agian aurten merezi duela sari hori, ez? Behintzat jun, probatu, ikusi eta gero bakoitzak erabaki dezala ia jun behar duen edo ez. Baina badaude zenbat eta zenbat jokalari oso on. Pentsa, Maripaz Bilas, duela bi aste hemen Valentziaren bigolak egin zituen jokalaria azken urteetan pitxitxi sari horretan honen artean dena ordezko jokalaria da Espainiako selekzioan. Hortik aurrera maila horretako jokalari bat baino gehiago bada Espainiako ligan eta horregatik oso garesti da zerrenda horretan sartzea. Hori da, eta gero gehitu behar diozu, normalean gazteak ere indartsu datozela eta normala dan bezala beko kategorietan ibili diren jokalariak ere poliki-poliki gorantza begira horretan selekzionadoreak edo hautatzaileak hautatzen dituela eta horretan konfiantza kontua da azkenean. Maria Jose ukitu du baloia Levanterentzat, atzean da Guti. Erdiko atzelaria estutzen ari da Julema, Adriana Martín, Maitane katzera, Sandra Torres eman dio baloia, eta palman jaiotako jokalariak eskuinera. Eta goien estutzeko eskaten ari zen Joseba Agirre, eta estutze horrek saria izan du, Atletikek aterako du baloia alboz. Ego salbu izan da, bakartu. Bai. Jogoz kanpoko bitxia. Ezinezkoa da, jogoz kanpo izatea. Ez, besoa jaso du, baina hori da, bere zelaian atera du. Hori da. Besoarekin izango zen orduan, bai. Garazik, eskuineran, Moraza, ez da iritsi baten kontra hor, defensa ganean nagusi, eta berriro ere, soluzio bikain erakutsi du hor. Adriana Korpoz, Maitane estu, Aizea ere estu lagun orain Levantek, Nagore Calderón, Adriana. Garazik babestu du jokaldia, eta Barensan laguntza du, Txarlini ez diote, baloia eramaten utzi. Ainhoa Tirapu. Nafarrak eskuinera. Hortxe da, Vanessa Gilbert. Errekortea barrura,
Txarlin gainditu, eta beste aldean ondo ikusi du Garazi. Ezkerrean Eunate da, baloia berarentzako. Alabila, oso ondo antolatu dago Legante, une oro bi baten kontra egiten saiatzen dira hegalean ere. Aurrera egiten lanak ditu Atletikek. Mekanek Eunateri eta Eunatek atzera Garaziri. Ez dute baloia galdu nahi, badute Valentziaren aurkako esperientzia, duela bi astekoa, zelai erdian birritan galdu. Batizera aurreneko gola, pasea zuzenean sartu, eta horra utzi zuen norgehiagoka Turiako taldeak. Lehia parekatua, hemen Lezaman, ez da gorik, Atletikek bi aukera oso izan ditu lehen zati honetan. Aboko sakea zuri gorriek, berriro egin beharko dute Joseba Agirreren jokalariek. Aurrerago. Normalean noain Levantek atera barko luke. Bai, ba hori da. Hori zen koska, badoia Levanterentzat, horixe esan du epaileak naiz eta Eunatek atera nahi zuen alboko sakea. Badoia berreskuratu dute Andres Tudelaren jokalariek. Oliviak aurrera. Eunatek ukitu buruz, Zeltxo baita aurrera egin du, Andres Tudelaren taldeak, zelai erditik gertu, Oliviak aterako du berriro ere. Maria Jose. Garazi lekuz kanpo, Maria Joseren atzetik. Tentu zibili behar da Kanariarrarekin. Olivia. Orain Txarlin, azaldu da. Mexikarrak beste aldera. Ondo, Moraza. Lucia. Lucia korrikaldi bizian oso jokaldi bizkorra da. Hortxe, Oviedo Modernoko jokalari horia ederki gainditu ditu Adriana eta Maitane. Bultzakada txiki bat eman dio Gutik. Eta kornerra izango da Zurigorrien alde, baina esan du sasoi betean dela Lucia. Baloia bere zeraian hartu, ondoraino iritsi da, abisku bizia sortuta. Eta orain zalen txaluak Lucia Garziari bere zelaian hartu baloia eta azkenean kornerra behartu du. Ongi ari da Atletikeko 15. Konfiantza betez. Kornerra Maite Orozek aterako du. Luze, erremate aukera ona. Eta ondo, Sandra Torres, oker ezpanago Damarisek egin du. Bai. Zelai erdiko jokalariak, azkar atera du Palmako atezainak, Txarlinen falta eskatzen ari dira armailetan. Hau ere, baloia hartu eta gorabidean zen, bitan pentsatu gabe. Jogoz kanpo. Orain bai, jokoz kanpo adirazi du epaileak. Baloia Levanterentzat da, ez du atsedenik neurketak. Lehia Sutsua Lezaman, Maria Jose, ediraketa, arriskua, aukera bikaina izan du. Nerea Perezek ondo kokatua zegoen, Ainhoa Tirapu, baina Larraitz jaurtiketa ez da hona izan. Ez da ona izan. Hasiera batean zentroa baziru din ez zijoala inorra, baina oso ondo zegoen kokatuta Ainhoa eta oso ondo aguantatu du. Oraindik markagailua 0-0. Ondo utzi dio Ainhoa Tirapuk Nagoreri. Ondo kokatua zegoen Atletikeko atezaina. Golaukerak bi ateetan ikusten ari gara. Baloia Joseba Agirreren taldeak berreskuratu du lehen zatiaren ondarrean. Golik ez oraingoz, aukerak bai. Oiartzungo neurketa bien bitartean amaitu da. Galdu egin dute Gari Argotenen jokalariek. Orain demoraldiko tarterik zailena dute. Goiko taldeen aurkari dira. Eta gero demoraldia aurrera doan inean azken txampan berriro ere neurriko aurkariak izango ditu. Ea nola iristen den azken txamparretara. Bai, nik uste lehenengo itzulia bezala egin behar dutela, ez? Oso argi izan, azkeneko momentura arte aukerak izango dituztela, berriz ere lehenengo mailan datorren urtean egoteko. Jarraitu behar dutela lanean, astero, psikologikoa ere, indartu behar dute, lan handia egin behar dute, ez bakarrik taktikoki eta teknikoki.
burua oso hotz izan, eta momentu horietan partiduari ekin eta aurkariei alik eta puntu gehien atera, azkeneko jardunaldira arte zitxoroteko behintzat. Realak bihar jokatuko du bihar eguerdian, Huelban, Sportingen zelaian. Sporting atzetik du, talde txuri-urdinak, baina oso zelai zaila da. Erne, Maria Jose, urrunetik, ustekaben harrapatu nahi izan du Ainhoa. Ez da jaurtik eta txarra izan. Azkenean baloia kanpora atera da. Bitan pentsatu gabe, aurkariak hor gertu zituen, agian ezkerrean nerea bakarrik zeukan, baina azkenean edozer jaurtik eta oso ona, begiz jota dauka porteria, eta ez da beste aukera bat ez Levanterentzat. Garazi eta Ainhoa tirapu. Erdiko atzelariak zabalik. Goian estutzen ari da Levante, azkenean ondo atera du Ainhoak, Eunateri eman markatu Damaris, hortxe elkar traba egin dute Joanak eta Damarisek. Nik uste Joana Flaviano erosoago sentitzen dela Euskarri bakarra nagusi bezala, ezta? Bai, dudarik gabe. Oso ondo ibiltzen dira biak, Damaris eta Joana, baita Vanessa ere Euskarri lanetan ibiltzen direnean, baina azkenean bai Joana eta bai Damarisen jokoa normalean bakarrik egotean tarte gehiago, naiz eta gezurra dirudi bi jokalari egonda, tarte gehiago kubritzen dute bakarrik egoten direnean eta askatasun gehiago daukate, ez? Kasu honetan Joana nola jaitxian bera, laguntza emateko bai zentralei eta bai atezainari, eta kasu horietan bi baldin bat zaudete, zalantza gehiago dituzu eta ez dakizu zein jaitsi behar duen, zeinek ez. Gehiago funtzionatuko luke nik uste gaurko partiduan Joana hor mediozentro bezala edo Damarizatzean eta Maiterekin Joana, ez? Baloi ateratzeko aukera gehiago izateko. Aingura antzekoak dira eta joantzen denboraldian Vanessa Ginbert berarekin ere gertatzen zen. Atera du Ainhoa tirapuk, Damarisek buru zukitu. Goitik baloi asko eramate ditu Damarisek urrolak. Lucia, Moraza eskuin atzelari, azken jardunaldietan baina azpimarratu behar, Iraia Iturregi dagoeneko kapitaina deialdian dela. Aukian da, min hartu zuenetik. Bai, 4 hilabete pasata, ez? Bai, abenduaren hasieran, min hartu zuen Zaragozaren aurka. Erne aukera, Eunate atzetik ederki, iritsi da. Hortxe jaurtik eta bola eragotzi du Maitanek. Azkenean beste aukera bat izan du Eunatek. Ezerezean geratu da Zurigorrien erasoa, baina aiztoaren eginez beste behin. Atzetik sartu, indarsua da. Eunate, hortxe, ikusi. Ba, bitu nondik zetorren baloia, ez? Sekulako indarra du. Hanka oso indartsuak ditu, abiadura ere, oso gutxitan igotzen da, baina igotzen den guztietan, egia da, arriskua sortzen duela. Eta beste behin ere, ez, askotan aipatzen dugu, Vanesak zer ematen dion taldeari, baina Eunatek azkeneko 2 urteetan egiten ari dana txalotzeko da. Eunatek partida guztiak jokatu ditu, ez da sekula lesionatzen, eta hori zerbait egati da. Bai. Entrenamendua, izaera bera. Bai, azkenean, badaude jokalari... Zaintzea, zure burua zaintzea ere bai. Bai, badaude jokalari batzuk, ez, agian tendentzia gehiago daukatela lesionatzeko, eta kasu honetan, Eunate daukagu azkeneko 2 urtetan, dano jokatu duela, eta ez bakarrik jokatu, baizik eta zerlako etekina eman dion jokalari honek atletiki, ez. Eta oso lehiakorra, beti Adi Erne. Bere postuan ez dago inor. Bai, eta tarteka golak egin ditu. Bai. Si alguna sobra que venga aquí a ayudarme. Erasoan da Levante. Aurki amaituko da bentzatia Lezaman, ez da golik oraingoz. Korner atera dute Andres Tudelaren jokalariek, lehen zuten Janondo Flaviano, Arariak baloia barrura. Horpo zukitu nahi izan du Maria Josek. Azkenean Ainhoa tirapuk bere ganatu baloia. Irindarrak azkar. Horrain, traba egin diote elkarri. Alarileak eta Nagorek, atzera Adriana, Sandra Torres eta zeberitik Nagorek Calderon azaldu da. Hortxe Adriana Martín kapitaina. Ezkerrean beste Adriana.
Pase ez dauna izan, Moraza, Lucia, Maite Oroz, ondo, Joana Flaviano, pasea luzea zuzena, Dotore, fin, beti bezala, iritsiko da Julema, ez, Olivia aurretik, alboko sakea zuri-gorrien alde. Nola usten duen jokaldia, pase luze horiekin Joana Flavianok. Bai, gainera, ematen dituen pase guztiak milimetratuak dira, ez? Ezkerrarekin edo eskubiarekin oso ondo ikusten du, pase luzea ere oso ona dauka, eta horretan normalean bete-betean asmatzen du. Hortxe erakutsi du beste behin, Joana Flavianok, Moraza, Lucia barrutik sartu da, Maitanek ukitu, Moraza berriro ere. Ainhoa Vicente Moraza. Kornerra lortu du Atletik entzat. Lehen zatiko azken eraso izango da. Edikako jokaldian min egiteko aukera izango du Joseba Agirreren taldea. Normalean Iraiak ateratzen ditu kornerrak, gero Iraia izan eztenean Erikak, eta orain hasiera batean Maite Orozen txanda zen, oraingo guztia bera atera ditu, baina orain aukera eunatik emango dio naiz eta motzean jokatuko duten, hortxe. Maite Oroz, ondo pentsatutako jokaldia. Bai, oso ideia ona zen. Eta hortxe, Nekane Diezek min egiteko aukera galdu du. Larraitz amaitu da lehen zatia goli gabe, baina oso partida interesgarria ikusten ari gara Lezaman. Bai, parekatuta, egia da aukera garbienak agian Atletikek izan dituela, Levantek ere baten bat izan du, baina azkenean nik uste partida oso polita, oso txukuna, Atletik baloia daukanean oso argi dauka zer egin behar duen, eta Levantek baloiak gora, eta Maria Josek eta Txarlinekia zer egiten duten. Gu aurki itzuliko gara, bigarren zatian, gogoratu, beste bi partida direla gaur, goizean, Oiartzunek galdu egin du Atletico Madrilen aurka Karlaleku honan, utxean ere Albacete eta Rayo Vallecanoren artekoa, esan bezala, gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara Lezamatik. Hay 100.000 calles en esta ciudad. Tú me dices dónde y cuándo y yo te doy 5 minutos. Para todo lo que sea un minuto antes o un minuto después,
no cuentes conmigo. Euskaltel, la única con replay. Podrás ver un programa desde el principio aunque ya haya empezado con solo pulsar un botón. Cambia tu forma de ver la tele con replay de Euskaltel. La orden era rastrear a los salvajes. Los hemos rastreado y ya no darán problemas. Lo que pasó podría habernos pasado a nosotros. Incluso mataron a los niños. Euskaltel, la única con replay. Podrás ver un programa desde el principio aunque ya haya empezado con solo pulsar un botón. Cambia tu forma de ver la tele con replay de Euskaltel. Hay dos tipos de dolor. El dolor que te hace más fuerte y el dolor inútil. Ese dolor que solo provoca sufrimiento. No tengo paciencia con las cosas inútiles.
Euskaltel, la única con replay. Podrás ver un programa desde el principio aunque ya haya empezado con solo pulsar un botón. Cambia tu forma de ver la tele con replay de Euskaltel. Bi min mota daude. Indartu egiten zaituena eta alferrikakoa. Sufrimendua besterik sortzen ez duena. Ez dut pazientziarik alferrikako gauzekin. Euskaltel, replay duen bakarra. Aski duzu botoi bat sakatzea programa bat hasieratik ikusteko, hasita badago ere. Euskaltelen replayrekin aldatu telebista ikusteko zure era.
Ezagun, azkenean, bide batez Bartzelona hemen liga honetan jokatzen duelako, eta azkenean marka egin duelako, aurrera jarraitzea oso zaila izango du. Kanpotik ikusita Paris Saint-Germain eta Lyonek jokatuko dute finala, gero ere bi partido horietan ikusi behar da, zer gertatzen du. Egia da joan zen denboraldian, gol bateko aldeaz nagusitu zirela frantziarrak final laurdenetan, baina oro oso nagusi izan ziren, gol aukera asko sortuta, eta iruditzen zait aurten behar bada aldeak zertxo bai murriztu direla. Bai, murriztu dira, eta azkenean agian liga batean hainbeste partida izan da beti izango dezu zurea, ez? Zaila izango dituzu partidu batzu bestea, gero psikologikoki ere eragina dauka, egun zeinen kontra jokatzen dezun bi partidu hauetan dana emango dute jokalari guztiak, eta horretan, fitxak ikusita eta taldea ikusita Paris Saint-Germain, printzipioz eta Lyon asko hobeagoak dira, eta lau talde horietatik Lyonek irabazteko dana dauka, ez? Gaur egun Europako behar bada talderik nagusienak dira bai aurrekontu aldetik, ze bitxia da, Alemaniarrek nagusitasuna erakutsi dutela aspaldia, baina Alemaniako bi taldeak kanpoan geratu dira, eta frantziarrak nagusi esan bezala. Bai, nik esango nuke azkeneko 8-10 urteetan gertatu ez dena, aurten gertatu dela, ez? Txapeldun gehienak hangoak izan dira, tartean Lyon 3 aldiz sartu da, Parisek ere finala jokatu zuen duela 2 urte, baina izo zen beste talde alemaniar baten aurka, amore manda Frankfurten aurka. Hemen hasi da bigarren zatia, Lezaman, Xabier aldaketari bai. Ez dugu atsedenaldian inor beroketarik egiten ikusi, orduan ez du aldaketarik izan, eta hasierako 22 ekin diote bigarren zati honi. Damarisek baloi aurrera, Julemak harrapatu nahi zuen, azkenean Adriana Martinez ukitu, eta falta. Atletiken aurkako falta adierazi du epaileak, lekua atzean hartuko dute Jose Agirreren jokalariek, falta Guti erdiko atzelariak aterako du. Eskuinean Olivia, baina aurrera, behetik, Maria Jose zelai erdiraino jaitsi da, hortxe da Kanariarra. Guti. Egalean, Olivia. Ondo Nekane. Defensa lanean. Olivia, jokalari errumaniarra. Nagore Calderón, Atletico Madrilen arrobian sortako jokalaria. Nekane. Maitane osondo bularrez jokaldia bideratu, Txarlin, Erne, Txarlinek aurkaria gainditu, Aladilarekin jokatu du, Maria Jose, eta hortik jaurtik eta gina izan du Txarlin Korralek, eraso eskuin aldean Aladila. Eunatek jokaldia moztu, orain kokapenean nagusi dira Andres Tudelaren jokalariak Aladila, joaneko neurketan min handia egin zuen egal horretatik, Atletik atzean sartu du Levantek. Alboko sakea Oliviak egingo du. Maria Jose, Aladilari eman aizion baloia, Eunatek kanpora berriro ere. Lehen zatian bezala, indarzu, zelairatu da Levante. Bai, lehenengo zatia bigarrenaren antzekoa. Hasieratik Levante baloiaren bila, baloia mugituz eta aukerak sortuz, eta minutuak aurrera ala. Espero dezagun berrez ere, Atletikek baloia hartzea eta berriz ere mugimenduekin utxuneak topatzea. Falta Aladilari egin diote, erasoan jarraituko du Andres Tudelaren taldeak. Bigarren zatiko hastapeneko minutuetan gara, ez da golik, bi taldeak garaipenaren bila. Xabierrek lehenengo zatian aipatzen zuena, ez? Ia izearekin ze gertatzen da, noain kontra daka Atletikek. Bai, kornerreko banderinan ikusten ari gara, guztiz kontrako duela Atletikek. Adriana Martin kapitainak area barrura zuzenean, ondo kokatuta Ainhoa Tirapu, baina zenbatetan ikusi dugu, falta jaurtitzailea, atezaina ustekabean harrapatzen, haizearekin gainera etzen erraza. Eraso aleginan orain, etxeko taldea, Ederki Julema, bikain gainitu aurkaria, Erne, Maitanek ukitu du, Nekane Diez bakar-bakarik atearrean, eta gelditu bikaina. Sandra Torresek, lehen zatian bezala, sekulako aukera abagunea izan du Nekanek, eta
bikain, 17 urteko atezaina. Bai, errexena lehenengo zatian izan duen aukera berdinaren antzera, dana alde zeukanean, bakarrik zegoenean ja baloiaren kontrola zeukanean, errexena barrura sartzea zen, eta azkenean bigarren aldiz, Sandra bikain eta gola aukera horretan ezertan geratu da. Zelai erdian da lehia Maite Oroz. Atzetik etorrita Adriana Martínez kendu dio baloia, Maite Orozen gana berriro ere. Damaris, atzera, Vanessa, jokoaren norabide aldatu. Iritsi da Lucia, atzera, Joana Flaviano, Lezamakoak, Vanessa Gimberti eman dio baloia. Bere ondoan, Garazi. Vanessa, eta aurretik Damaris du. Hortxe da, belaunaldien arteko katea, Vanessa eta Damaris. Batzeden aldian entzun dugunaren arira. Hortxe ziren bi protagonistak, Erne, Lucia, area barruan beste aukera bat, Nekane. Eta dagoeneko gehitxo barkatzen ari da Joseba Agirreren taldea. Eta gainera aukera gehienak Nekanek eta Lucia Garziak esan dituzten, nik uste dut Joseba Agirre ja ezin sinetzi dabilela, hemen albistea da ez direla golak iritsi Atletiken alde, eta Joseba Agirrek 3 jokalari jarri ditu oraintxe bertan beroketariketak egiten. Kamur Xamar, area barruan, talde zuri gorria. Julema, Maite Oroz, Damari Segurlak atzera. Garazi, bere ondoan Vanessa. Ez da goian estutzen ari orain Levante. Betik Damaris ikusi du Vanessak. Aurlariak baloia eskatzen, pasea ona zen. Ez du orain Levante defensa ganean eta jokoz kanpokoa eskatzen ari dira, baina ez du bandera txorika txatu Marazainak. Maitane, Adriana Martín itolarrian Levante. Ondo estutu du kapitaina Maite Orozek, pase ona, baina biurri dabil haizea eta nik uste horrek zaildu dela jokaldia, ez da Julema iritsi, abantaila osoa Sandra Torresek. Gainera, lehenengo zatian oso ondo aipatu dugu, ez? Alde batetik haizea gogor jotzen duenean, baloiaren kontrola izan behar duzu, indarra ere bai, eta kasu honetan, haizea oso gogor dabil azkeneko 3-4 minutuetan, eta horrekin batera kontu zirili beharko du Atletik. Falta irazi du oraingo honetan epaileak, Levanteko jokalari bat min hartuta dago. Eta gainera min keinuak egiten ari da, eskuak aurpegian ditu, ez dakit zerbait larria duen susmatzen ari den. Nagore da, keres banaiz. Zutitu da dagoeneko. Hortxe Nagore Calderón bai. Atletico Madrilen arrobian atzitako jokalaria. Falta zurigorrien aldekoa da. Eta hortxe, haizea gogotik jotzen ari da hemen Lezaman. Guk ere, arazoa baditu. Vanessa Gimbert. Julema eta jokoz kanpo. Bere ohiko jokaldia ginez, bigarren lerrotik ustekabean iritsita, erremate egiten aregindu da Joana Flaviano, baina aurreratuta. Jokaldia bariori gabe geratu da Lezaman. Hortxe Sandra Torres, Levanteko atezaina, luze. Sendo, Vanessa Gimbert, Adriana Martín, eta Maite Orozek ukitu du baloia. Flaviano, Moraza. Maite, eta patxada jarri nahi dio jokaldiari Flavianok. Ainhoa Vicente Moraza. Garazi, Vanessa du beste aldean. Aurrera jo nahi du, Garazi muruak. Betik, Joana Flavianorekin bat egin du, eta ondo, bide erdian Adriana azaldu da, baloia berreskuratu du Levanterentzat, baina jokoaren kontrola izatea haizete honekin oso zaila da. Erne, Charlin Corral, pasea egokia Larilarentzat, jaurtiketa, eta ez du meritu handiko gelditua, bikaina ere jaurtiketa. Bai, dana. Hasiera batean nola berreskuratu duten baloia, hor zelei erdian, nola eraman duten kontraerasoa, eta horretan bai alde batetik Ainhoa eta bestetik ere Alariak asmatu duena, aukera bakarra zeukan hori egiteko, Ainhoak oso ondo tapatuta zeukalako bere porteria, eta bien artekoa jokaldi bikaina, ez? Klase handiz, baloia arrotu du Alariak, eta ikusi baloia nola kornerra bidali duen Ainhoa tirapu. Kornerra atera dute Maria Jose, Erne area barruan da Kanariarra,
Jaurtiketa eta gola bere atean Atletikek. Vanessa Ginbertek ukitu du. Oso argi ibili da Maria Jose. Eta demoraldiko bere 15. gola erdietsi. Aukera bakarra zeukan jotzen nahi dan bezala haizea ikusita, ez? Oso ondo ikusi du eta bueno, azkenean aukera bakar horretan zorigaitzeko aukera eta Vanesak bere atean sartu du, ez? Kolpea Atletikentzat. Zailen egin du Levantek eta orain lana gogotik egin behar dute zurigorriek. Markagailua iraultzeko. Valentziaren kontra aurretik ipini ziren bat eta huts, gero markagailua Valentziak irauli, gaur kontrakoa tokatzen zaio Joseba Agirreren taldeari. Nola dira aulkian, Xavier? Kolpe latz Atletiken aulkian, esaten genuen lehen Joseba Agirrek ezin zuela sinetxi oraindikan Atletiken markagailua hutsean egotea, baina lako batean kontran erori zaio gola. Levantek bat eta huts eta batekoa egin du, eta orain ikuste garia, lehen ikusi du Nagore kolpe hartu duela, errenka xamar ikusi dut, ez dakit orain gainera Andres Tudelak jokalariak bidali ditu berotzera, ez dakit hortikaren joango den, baina kolpe latz Atletiken aurkia. Lehen zatian, aurreko demoraldiko partiaren aipua egin dugu, Larraitz, eta nahiko antzekoa izaten ari da. Aukera asko Atletikek, ezin Levanteren atea zulatu eta ustekabean oraintxe iritsi da Levanteren gola. Eta zer dan gola, ez? Askotan aipatzen ditu hemen bi klabe daudela. Bat, buruaren eragina eta buruaren indarra, zer nolako indarra daukan. Eta bestetik gola, naiz eta partio txukuna ibili, naiz eta golaukera asko izan, gola sartzen ez badezu, azkenean markagailua edo berdinketa edo kontra daukazu. Levante erasoan berriro ere, falta eta ikusi. Baloia zertxo bait ukituta zein dar hartzen duen haizearekin. Baiz, ez dio oso gogorreman eta horretan baloia segituan alde egin du eta ondo pentsatu beharko du Atletik. Oain markagailua kontra daka, haizea kontra dauka eta horretan zaila izango du aukerak izatea. Ez da xamurra neurketa hau jokatzea. Eguraldia ez dute lagun, futbolariek. Maria Jose, bidea itxidio Maite Orozek, alboko sakea Eunatek aterako du. Garazi. Vanessa Ginbert. Egalean Moraza. Barrutik Flaviano. Baina oso ondo kokatu daude Levanteko jokalariak. Atletikeko futbolari ez die aukera ematen erabakia berehala hartzeko. Zalantzak sortzen dizkio. Talde granotak. Horrek erakusten du zein lan ona egiten ari den Andres Tudelaren taldea. Hotxe, ezkerregaletik aurrera. Txarlin Korral, Vanessa. Julema. Lasari, bajatu Lasari. Oain ikusten dugu, ez? Zenbat kostatzen nahi zaion Atletikik baloi ateratzea, atzetik ere, baloi alde batera mugituz, haizea kontra daukatenean zalantza asko dituzte, ikusi oain Garazik justo baloia eman eta berriz ere. Aurreko partidoan justo zubietan egon ginen momentu horretan ere berdin gertatu zitzaiola eta kostata baloia aterako dute, ez? Golaukera gutxi izango dituztelakoan nago, justo bigarren zati honetan, baina bueno, kostata, ez? Hortxe, bihar du jotake Atletik. Egirak eta Joana Flavianok egin du. Baloia Sandra Torresek bera ganatu. Hortxe da Palman jaiotako atezaina, 17 urte besterik ez. Kolleren zetaletik fitxatu dute aurtengo demoraldian. Luze, alariak buruz ukitu du, jokaldia luzatu nahi zuen Jaengoak. Eunatek atzera. Ainhoa Tirapu, Txarlinek estutu du iruindarra. Damaris, zelai erdian Maite Oroz. Atzean Flaviano. Joana Flavianok ez du laguntzarik. Pauso bat aurrera egin du Nagore Perezek. Hortxe da Txarlin Korral. Barrutik Maria Jose. Klase handiko jokalaria pase bikaina. Aukera alariak izan du, baina zoragarria, pasea. Zoragarria, oso ondo ikusi dutxunea, oso desmarke polita egin du alariak, definizioa lehenengo momentutik ez da oso nahi izan, Ainhoa oso ondo kokatu zegoen.
Eta beste gol aukera bat Levanterentzat. Eroso ikusten ari gara Andres Tudelaren taldea, ez bairik gabe konfiantzaz beteta golaren ondotik. Atletik jota geratu da. Azkenean gol aukera asko izan dituzte, eta ez dute sartu, espero duzu beti hurrengoan sartzea, eta halako batean, hasiera batean, korner bat geldikako kaldi batean etorri da gola, eta gainera zure artean sartutakoa, bueltakoan behar dio Atletiki, zerbait desberdina behar du orain markagailuari buelta emateko. Maite Oroz, uartekoa, Damarisekin, luze jokatu du Damaris Egurrolak, abantaila osoa Sandra Torresek du. Buelta eman beharko dio Atletikek, zalantza uneak ditu, eta ez dakit aldaketekin, baina aldaketa asko ere, ez dauka aukera askorik, Iraia eta Irune daude, eta gero beste guztiak jokalari oso gazteak dira. Hori da. Egia da hor, Azkona daukatela, bigarren taldean gol asko sartu dituela, baina ez da berdina, bigarren mailan jokatua, edo Levanteren kontrako partido batean, gainera normalan aurrelaria, Lucia, Nekane edo Julema kentzea momentu honetan asko da, asko esatea da. Ordu erdi luze, neurketa amaitzeko Lezama Nuelza bat, Levante nagusi. Goitik baloia Julemak eraman nahi zuen, baina oso urrun zegoen Lucia ez da iritsi, abantaila osoa atezainak. Lehen mailako gita, laugarren jardunaldia jokoan, Oiartzunek galdu egin du Atletico Madrilen aurkatxean, Zutxean da Albacete eta Rayo Vallecanoren artekoa, hemen berriz, gola egin du Levantek. Guti, Sandra Torres, Alarila oso neurketa ona egiten ari da jokalari hau. Oso teknikoa da, oso. Agian abiadura aldetik ere, ez da oso haundila, baina baloia daukanean oso argi ditu gauza guztiak, etekina ematen dio jokaldi guztiei. Sporting Huelvako jokalari hoia da, Alarila, Jaenen jaioa. Garazi, pase zuzena, seguru ere atzean Guti, erdiko atzelaria, Tamariz. Ezkerrera ondo eraman du jokoa, Eunate Arraizak erdiratzeko aukera du, erdiraketa ona. Eta hortxe azaldu da errematea egiteko nahian Nekane. Jokaldia Lucia Garziak jarraitu du, baina bi atzelari agertu zaizkio, bidea itxi diote, eta baloia Levantek berreskuratu du. Berriro ere, gola gertu Nekanek, baina ezin jokaldia amaitu. Ez du neurketa erraza Atletikek. Ateko sakea Sandrak egin du. Jokaldia duzatu Adriana Martínez, hortxe da Nagore. Aurrera jarraitu nahi du Levante taldeko erdilariak, pasea barrutik, mugimendua egina zuen Maria Josek, Eunate, falta eskatzen nahi zaio epaiari, baina Alariak eraman, Moraza, ezin ordea kontra esan atera, oso ondo kokatuta daudelako valentziarrak. Erne, Txarlin korra, jokaldi egin nahi du mexikarrak, jaurtik eta egiten, egin du azkenean, saiakera zitala izan da, gola odolean du gozen ikaragarria jokalari honek, eta gelditu hona beste behin Ainhoa tirapu. Ezin zaila aukerarik eman, Txarlini. Ez, oso argi dauka gainera zer egin behar duen, eta ia gehienetan ariara gerturatzen den bakoitzean beti tirua bukatzen du. Horretan ere, meritu handiko jokaldia Ainhoak, ze justo botea gertu eman dio, eta horretan geldiketa bikaina. Txarlin egoera gatera dukorrenra itxia, erremate egiten saiatu da, Maria Jose, baloia kanpora atera da azkenean, eta ateko sakea Atletikek egingo du, presaren presaz. Eta aurki hasiko da mugitzen Joseba Agirre, Xavier. Andrea Sierra ikusten dugu, azken aginduak jasotzen zeleratu horretik, Larretzak esaten zuen, ez zuela gauza askorik, bai, Iraia eta Irune Murua beroketarik egiten dira, baina zeleratzen lehena Andrea Sierra izango da. Bai, Andrea askotariko jokalaria da, normalean erdiko atzelari baina egalean ere ikusi dugu, eskuin egalean jokatzen. Hortik behar da, berkokapenen bat edo izan daiteke aldaketarekin. Pasea luzea, ez da Alaria iritsi,
eta orain egingo du aldaketa Josebak. Damarisek utziko du berdegunea, zelai erdiko jokalaria eta iragarri bezala, 27 zenbakiarekin Andrea Sierra zelaiatuko da. Eta hor ere aldaketak datoz, Ainhoa bandara pasako da, Moraza bandara pasako da, eta espero ezagun, Andrea bandan eta Joana Euskarri lanetan bakarra, berari gustatzen zaio bezala. Bai, bere halako eta erabateko eraldaketa egin du. Kokapen aldetik, esan dugu, Andrea Sierra eskuinegalean ere aritu izan dela hor jarri du, eta zelaiaren beste ertzera bidali du, Ainhoa Vicente Moraza, ezkerrera, baina zelairetik aurrera. Bai, hor betiko bere sistemarekin berriz ere bueltatu da, Euskarri badakar batekin, bi mediapuntekin kasu honetan Nekane eta Maite, eta aurrean, agian bitxikeria bakarra Moraza aurrean geratzea litzateke, baina ez dauka besterik, momentu honetan lesioak direla eta Atletikek ezin dio beste buelta bat eman bere amaikakoari. Falta da, Atletiken aldekoa, motzean atera du Garazik, Vanessa. Atzaldeko laugotea orain, Andrea Sierra, Garazi Murua, Vanessa Ginbert eta Eunate Arraiza. Euskarri lanetan Joana Flaviano. Eta gero beste guztiak, erasoan, hortxe diardu. Lucia Garziak, lehen ukituan egin nahi zuen errematea, Julemak, atzelaria agertu zaio, errematea egiten eragotzi, eta baloia doi Sandra Torresen eskuetara. Minutu asko geratzen dira oraindik, aukerak izango ditu Atletikek. Buelta eman nahi dio gorari Joseba Agirrek, aldaketa honekin. Zelai erditik alboko sakea egingo du Levante. Adriana Martinekin jokatu nahi. Baloia Nekanek eraman, jokoa zabaldu, Lucia, horrikaldi bizian, Lucia Garzia, eta Dotore, defensa lanean, Maitane, lan txukuna egiten ari da, Maitane López. Eta ez da erresa, normalean erdilari petu atzeanean, atzeara begiratu, atzean jarri horrelako partidu batean, eta zein eta, batzutan Lucia eta beste batzutan Julema aurkari daukazunean, ez? Nagore Calderonek ukitu du, Atletikek baloia berreskuratu, Nekane, Lucia, Estu, eta azkenean nagusitu zaio atzelaria Adriana. Ateko osak izango da Levanteren alde. Bi aurkari zuzenak nor baino nor gehiago ari dira Lezaman, Levante laugarren tokian, 5 puntuko aldea du Andres Tudelaren taldeak. Gaur irabazi ezkero, zuro handia izango litzateke. Bai, eta ikusten nintzen justo, datorren asteburuan Granadilla Atletik daukagula, Granadillak bere partidua Betisen kontra aurrera ateratzen badu, 3 puntuta geratuko litzateke, eta antxe, jokatuko dute, ia 5. postua nor eskuratuko, ez? Valentzia sendo da 3. tokian, oso gol gutxi jasotzen ari da, Cristian Tororen taldea. Oraindik ez da, Barcelona eta Atletico Madrilen mailara iritsi, baina urtetik urtera bere maila hobetzen ari da, eta nik uste Valentzia ere aurki liga irabazteko lehia horretan sartuko dela Larraitz. Bai, geroz eta talde gehiago ditugu, ez? Atletik oraindik txapelduna daukagu, naiz eta hor 5. postuan ikusi, oraindik txapelduna dugu, iazko denboraldia lehenengo postuan bukatu zuelako. Aurten ikusten dugu Atletico Madrid eta Barça beste liga batek daudela batez ere gol kopuruak ikusita, ez? 73 sartu dituzte eta Valentzia hor geratzen da 50 golarekin alde, naiz eta 8 bakarrik jaso, oso marka handia lortzen ari dira momentu honetan Valentziako jokalariek. Eta horretan nik uste bai, ez baldin bada datorren urtean 2 urte barru horrela gauzak jarraitzen badute, Levante eta Valentzia nor baino nor arituko hori dela hor goian estutzen gauzak. Defensiboki oso talde indartsua da, sendoa, eta dagoeneko bere 2 erdiko atzelariak Espainiako selekzio nagusian ari dira. Lehen aipatu dugu, Espainiako selekzioaren inguruko kontu hori, eta urrengo deialdirako datorren astean neurketa izango dute. 10 egun barru, Irene Paredes ez du deitu hautatzaileak
atsedena emango dio, partida asko jokatzen ari delako bere taldearekin. Mariasun ere, orain honetan ez doa, Lola Gallardo, Atletico Madrileko atezaina osatu da dagoeneko, lesioa izan eta gero, baina hor, 3 atezaina eramango ditu Eurokopara eta 3. atezaina izateko aukera handia ditu, Hondarribikoak. Orain honetan ez da Euskaldunik izango, deialdi honetan Belgikan jokatuko duten partida horretarako. Eta berritasuna Paula Nicart, Valentziako beste erdiko atzelari eramango duela. Erne, Joana Flavianok aurrera bidali nahi zuen baloi hori, oso seguru Levanteren atzelari Vanessa Gimbert, Joana Flaviano, Garazi, barrutik, Julemak ukitu du, bide guztiak itxi ditu talde granotak, guztiak ere defensa lanean murgilduta hortxe alarila, Oliviak barrura jodu, baloia ez dutenean, atzean jokaldiak pilatze ditu Andres Tudelaren taldeak, eta eskertzekoa da, taldearen ikuspegitik erdilarien defensa lan hori, alegin hori. Bai, batez ere ikusita ez, argi oain, oso jokaldi polita. Lucia, Ilema, Nekane eta asmoa ona zen, baina berriro ere baloia kanpora atera da. Eta berriz ere ez, Joana bakarrik, Euskarri bakarra daukanean Atletikek hobeto mugitzen du baloia, bagian bi medio puntak lan gehiago egiten dutelako, alde batetik Maite Oroz eta bestetik ere Nekane, toki gehiago daukate mugitzeko baloia eta beste aukera bat. Ez da biderik onena Xavier Levanterentzat atzean sartzea, naiz eta Atletiken meritua den, eta hortaz ohartuta zerbait egin beharko du, eta aldaketa ere prest, Andres Tudelak. Bai, lehen aldaketa prest dauka Levantek, eta okerrez banaiz, Ida da. Aurrean normalean jokatzen duen jokalaria, azken aginduak ematen ari zaio entrenatzailea, elera zeratuko da. Bai, neguko merkatuan fitxatu duten jokalaria, Bolikostakoa da. Suediako ligan ari zen. Hauek ere fitxatu duten neguan. Erne, Nekane, baloia Luziaren ganazikoa, baina abantaila osoa gutik, indarzu sartu da gero Luzia. Azkenean, Sandra Torresek berreskuratu du baloia. 20 minutu eta luzapena neurketa amaitzeko Lezaman, Atletik galtzen ari da Levanteren aurrean. Maria Josek kolpea jaso du. Hortxe Kanariarra ez dago konforme epailak hartu duen erabakiarekin. Ez eta ez dakit. Ai, kanpora doa. Aurkira bidea doa, baina ez dakit bere izango alden zelea utziko duena. Ez nik uste odolakin edo zerbait izango duen. Ez baina etenunea, Levantek baliatuko du aldaketa egiteko, lehen aldaketa Turiako taldeak nereak utziko du berdegunea, 14 zenbakiarekin, eta esan bezala Ida zeleratuko da. Hortxe da Zererdiko jokalariak kendu eta beste indartsua sartu du Bolikostakoa Ida Rebeka internazionala haure. Vanessa Gimbertek baloia aurrera, ez? Motzean jokatu da azkenean, Garazi Muruari eman dio. Getxozarrak areara, buruz ukitu du Flavianok eta hortxe gola Nekanek. Bau dauka Joana Flavianok. Zelaieritik gora egiten duenean, sekulako mina egiten du. Eta hortxe pasea Nekaneri eta azkenean bai, zazpi zenbakiak azkenean gola egin du, banakoa. Oso geldi Levanteko jokalaria, ez? Bigarren jokaldi horretan zaiena, egia da Nekanek izan duen zaienean gola sartu du, oain beste ikuspegia daukagu, beste partido bat suertatzen zaigu, baina zenbat ematen dion ere Joanak aurrea juten denean gelditako jokaldi horietan, ez? Grina hori sinistu eta hortik sortu du gola Joana Flavianok, jokaldia Nekanek gauzatu du, beste gol bat aurtengo demoraldian eta Xavier neurketa erabat aldatuko da, hemendik aurrera. 11. gola du Nekanek aurtengo denboraldian, Larritzek esan du, izan duen zaienean erdietxue duela gola, makina bat aukera izan ditu oso argiak lehenengo zatian. Atletiken gola iritsi da, 72. minutuan bana markagailuan, eta ez dakit, bai,
Oraindik aldaketak egiteko dauzkate bi entrenatzaileek, seguraski partidua goitik bera aldatuko da orain, baina momentuz bana eta ez da aulkia mugitzen. Vicente Calderon ere gola egin zuen Nekanek. Gogoratu, 9 hilabete eman zituela min hartuta, belauneko lesio larri baten ondoren, itzuli da eta nola. Eta ere aipatzen genuen Levantek eta bi goleatzaile oso onak zituela, Maria Jose eta Txarlin, baina Atletiken kasuan ez da gutxiagorako Julema eta Nekanerekin. Eta gero baita ere Erika eta Lucia Garziak 5 gol egin dituela. Aurrealde oparoa du Atletikek eta joan zen denboraldian azpimarratu genuena. Defentsa lanean talde osoa, baina erasoan ere bai. Gola oso banatuta dago talde honetan. Garrantzia handia dauka, ez bakarrik golegile bat daukazunean, baizik eta talde bezala ere golak sartzea, hori gertatzen zaio, adibidez Realari, nahikari daukala golak sartzeko, baina izan dituztela partidu asko, ekarpena bigarren linea horrena zain aberatsa izatea, eta kasu honetan bai Atletikek eta bai Levantek nahiko bideratuta daukate gol kopuru hori, ez? Txarlin, Aradillak aurrera jarraituko du, eraso eskuinaldeko jokalariak. Barrutik Txarlin, Banesak gorputza sartu du, jokaldia babestu eta baloia Ainhoa Tirapuren gana biritsi da. Motzean atera, Garazik du. Garazik muruak aurrera, Montane eta Julema leian, azkenean, atzean babesa eman dio Gutik, Zairetik gora Nagore Calderon, Maria Jose, Ainhoa Tirapu berriro ere. Maria Jose Pérez, Vanessa. Hortik aurrera, jokaldia landu nahi du, Joseba Agirreren taldeak. Flaviano, Ida iritsi da eta Erne bai, Izterraren atzekaldean, Erne jokalderekin. Txarlin eta bat eta bikoa. Esan dizuegu, jokalari honi ezin zaizkiola aukerak eman, ederki baliatu du, bitan pentsatu gabe, baloia jaso, ziztu bizian aurrera, Hortik eta Zitala eta gola. Bat eta bi, Txarlinen beste gola. Eta nola gainera, ez? Egia da, atezainaren palotik bai sartu dala baloia, horretan ere argi ibili behar dute atezain guztiek, baina oso argi dago, Levantek daukan aurrelari honek ematen duena oso aberatsa dala. Baloia hartzen duen bakoitzean beti pistan porteria dauka, eta honetan sekulako gola sartu Txarlinek. Xavier, Atletik azten ari zenunean, golarekin batera azten ari zenunean, kolpea beste behin. Eta kolpe bikoitza izango da, Joana Flaviano ikusi dugu lehen min hartuta, eskerrankeko Izterraren atzekaldean hor min hartuta, aldaketa eskatu dute Atletiko jokalariak, eta justu, hain zuzen ere jokaldi horretan, bat eta biko gola jaso du Atletikek, justu esan duzuzuk, Naseri. Hobe ari zenean talde zuri-gorria beste kolpea jaso duela eta ikusten ari gara aldaketa bikoitza prestatzen ari dela Joseba Agirre. Erne Julema pasea Morazak egin du. Hor gainera euskarri gabe geratu da, ez? Damaris eta Joana badirudi min hartuta baldin badaukat dago, hor zaila izango du, ez? Agian Andrea zentral moduan sartu Morazak ere bere lana izan du, baina egia esan, 2 minutu hauetan ez dirudi Joanak zerbait daukanik. Morazaren pasea ona, bikaina, eta hortxe berdintzeko gola, bigarren erdietsi du Nekane Diezek. Erantzuten, batak kolpea jo, besteak erantzun. Zer polita futbola horrelakoetan. Bai. Egia esan partido oso polita ikusten egia hemen Lezaman. Bi taldeak nor baino nor, bi taldeak beraien arma txikiekin golaukerak sortuz markagailua irauli alde batera eta bestera. Eta kasu honetan ikusi dugu, Atletikek gola sartu, Levantek erantzun eta Levanteren golari berriz ere Nekanek beste erantzun batez. Xavier, Atletikek ez du azken hitza izan. Aurreneko 11. gola balin bazen, oraingoan 12. Nekanek erantzun egin du Atletikek, eta lehen esaten nuen, aldaketa bikoitza zeukala prest, Irune eta Iraia dira zeleratzeko prest honetan, eta gaina bigarren zati honetan esango nukenik lehenengo zatien aukera asko izan ditugula, baina golik ez, eta bigarren honetan izan diren guztiak sare barruan bukatu dutela. Larraitz, haizearen eskuetan partidak erotzeko arriskoa dauka,
Ikuslearentzat ona da hori. Bai, oso ona, guretzat mundiala. Bakoitzaren interesentzako, bueno, ez dakit kaskarra dan edo ona, ez? Egia da, eta ikusi dugun bakoitzean Atletikek gola sartu eta azkar baloiaren bila hirugarrena lortu nahi dutelako, 3 puntuak nahi dituzte hirugarren postu horretara, gian laugarren postu horretara. Ba, bueno, aukera gehiago izateko, argi dago hemen azkenean 3., 4., 5. puntu postuan geratzeak suposatzen duena kopara begira, baina dudarik gabe partidu ikusgarria hemen Lezaman ikusten nahi gana. Erne erasoan zen Levante alariak, baina galdu du Morazak eraman, Ainhoa Vicente Moraza. Bigarren golaren pasa egin duen jokalaria. Barruti berriro ere jokatu nahi zuen. Erasoa gutik moztu eta falta. Adriana Martin egindakoa, jokoa eten da Lezaman. Arna sartzeko baliatuko dute jokalariek eta Xavier Atletikek aldaketa bikoitza egingo du. Bai, berdegunea lehena uzten, Ainhoa Vicente Moraza izango da eta baita Joana Flaviano ere. Aurreko jokaldi hortan mina edo ez dakit hartuko izango duen. Eta hor aldaketak. Irune Murua eta Iraia Iturregi zelaira. 4 hilabete geroago, Atletikeko kapitaina berdiz ere berdegunetan. Iraia eskuin negalean, horrek Andrea Sierra barrura bidali du. Garazi Muruaren ondoan. Euskarriak endu du. Horrek esan nahi du, Banesak joan zen denboraldiko lekura egin duela salto berriro ere. Gustukoen duen lekura. Erne berriro ere arazoa sortu du, Atletiken area barruan Txarlinek. Eta nola aldatu duen, taldearen antolaketa, halako batean. Egoerak behartuta Joseba Agirrek. Bai, egoera behartuta eta gainera ziur nago horrelako aldaketak pentsatuta zitula bat eta bikoa Levantek sartu duenean, ez? Oain, ba, bueno, ikusi beharko da, ze gertatzen den, geratzen diren minutu hauetan, argi dago Atletikek ez duela gehiegi ere aldatzen, baina ikusi beharko da, ze nondik juten dan partida. Julema, Lucia, zelai osoa du, horrikan egiteko. Area barruan sartu da, erdirak eta egin nahi zuen pasea Maite Orozi, eta hemen armailak ere piztu dira, Xavier. Baiz, eta Ernest Atletikeko 6 jokalari iritsi dira kontraerasoan beste areara, talea zatitu da, eskerrak jokoa geretu den, baina bai, bigarren gol horrekin, berdinketaren golarekin zaleak piztu dira eta horrelako jokaldiek ere lagundu egiten dute. Garraitz partidaren berotasunean jokalariek gora egin dute, denek elkarrekin, baina Ernez buruarekin jokatzea ezinbestekoa da. Bai, baina horretarako entrenatzailea dago. Dudarik gabe jokalariek 3. gola nahi dute, bai edo bai, partidua gainera oso irekita dago, oso polita dago, ikuskizuna, azkenean futbola emaitzaz aparte horrelako giroa sortzeko aukera ematen dizu. Levantek 3. nahi du eta aukera izango du 3. sartzeko eta Atletik jokaldi honetan erakutsi duena da akatsak edo lortzen dezunaren islada hau izan da, ez? Xabierrek oso ondo aipatu du, 6 jokalari jundira gora, Levanteko 3 jokalari bakarri zeuden, 3-6-en kontra errexena gola sartzea zirudin. Azkenean okerreko pasea eman du, baina horrela jarraitu bezala gelditzen diren 10 minutuetan, mesedez. Neurketa zabalik Lezaman edo zer gerta daiteke, pase alariak Txarlini, baina haizeak kalte egin dio orain Levanteri, baloia kanpora, azkar atera du Ainhoa Tirapu. Maite Oroz, Iraia, espaldiko partez, berdegunean. Julema, egalean Lucia, beraren ganazi joan baloia, aurkari batek ukitu eta alboko sakea, Iraia Iturregik egingo du. Julema, Iraia berriro ere. Maitane Lopezek aurrera, abantaila oso Andreak du, Andrea Sierrak, baina ondoan norduen kontuan hartuta, Erne, hortxe, Txarlin Korral. Garazi, Eunate, oian estutzen ari da orain Levante, alarila du ondoan. Bikain gainditu du alarila Eunatek, baina bikain ere Andaluziararen alegina, baina falta eginda. Jokoa eten da Lezaman, azken txampan gara, bina markagailuan, erasoan, garaipenaren bila bi taldeak. Garazi. Mekanek buruz ukitu. Banesak gauza bera.
Ida, Borikostako jokalariak eraman. Garazi. Eta orain irizpidea jarri nahi dio jokoari. Etxostarrak. Haizeak ere baloia kanpora bidali du. Beste behin. Ez dira baldintzarik onenak futbolean jokatzeko. Olivia. Alaria. Maite Oroz, ondo. Tirapu. Tunate buru zukitu du. Hortxe zaldu da Vanessa. Maria Jose betin leian. Dotore. Vanessa Gimbertek. Baloia babestu. Garazi. Eta atzean sartu da. Jokaldi hasteko Maite Oroz. Erdiko atzelarien artean. Beste aldean da Andrea. Zuzen. Adriana jokaldia moztu. Maria Jose. Eta orain arazoak Atletikentzat. Maria Jose baloia harrapatu. Hortxe nahastu egin da Garazi. Eta falta egin diote Maria Joseri. Ikusi, 3 aurkarinen artean garaile atera da Kanariarra. Eta oso ondo gaina, Bizkarre ze ondo abestu duen baloia. Hasiera baten agian berak ere falta ez ote duen egin nire zalantza ditut, baina gero baloia berreskuratu duenean oso ondo jarri gorputza, oso ondo egin du keinua bestaldera. Eta Garazik, falta eginez, behintzat, kontraerasoa moztu egin du. Aukera ona izango du Andres Tudelaren taldeak. Urrun xamar dago baloia, baina haizearekin erne. Azkenean Adriana jodu, Adriana Marinek. Martinek barkatu. Gaizki. Kanpora bidali du baloia. Hortxe galdu du min egiteko aukera. Talde Granotak. Alaria goian estutzen. Baloia kendo egin dio Garaziri. Alaria berriro. Nagore Calderón. Hortik eta egingo du. Ez du behar bezala jo baloia, baina asmo gaizto erakutsi du Atletico Madrilen arrobian azitako jokalariak. Atletikeren erantzu da orain. Maite Oroz, jokoa ezkerrera eraman. Nekane. Olivia du aurrean. Hor pozukitu. Jokaldiarekin jarraitzeko aukera eman dio Maite Orozi. Orain okertu egin da Unate. Hemen ez dira ezer gordetzen ari, Biak erasoan, biek dute irabazteko helburua. Helburu argia. Laugarren tokian Levante, 5garrena da Atletik. 3 puntuko aldea du sailkapenean Levantek. Garazi. Tirapu. Ainhoa Tirapu. Andrea. Aurrera egin nahi du erdiko atzelariak. Pasea. Ondo moztu du Maitanek. Partida dotorea egiten ari da. Ida. Eta ondo berriro ere Andrea. Lucia, zelai erdian da borroka Leia. Leia estua. Iraia. Eta Garazi. Ez du arriskurik nahi Garazik. Baloia zuzenean aurrera bidali du Ainhoa Tirapuk. Nekane Diezek eramango du, eraso ezkeraldean da 7 zenbakia. Bi aurkari ditu aurrean. Alaria lurrera. Alboko sake izango da Joseba Agirreren taldearen alde. Azken atzean Lezaman bina da markagailua. Eunatek atera du. Edirak eta Julemak indarzu sartu da Ida. Baloia zurigorriek berreskuratu dute. Lucia, Iraia. Iraiak buruz eraman. Maite Oroz. Eta Lucia García. Ederki gainitu du Maitane orain. Erdirak eta estu Olivia. Hortxe zen gertu Nekane. Erdirak eta bikaina. Berriro ere Unatek egin du. Errematea ona, buruz. Nekanek. Jota zu ari da erasoan. Joseba Agirreren taldea. Aldaketa gehiago, Xavier. Levanteren 2. aldaketa. Kapitainak utziko du berdegunea Adriana Martinek. Eta okerrez banaiz, Karolina izango da zaiatuko dena. Hortxe da zelai erdiko jokalaria.
Arnasa behar du Levantek. Dilemak ere utziko du. Eta hortxe aldaketa Atletiken. Leia gaztea. Hau ere Lezamakoa da. Leia kokitu. Berriro ere, ondo. Mekanek jokaldia luzatu nahi du. Atzetik azaldua Maitane. Manesa Gimbert. Maria Jose, Nagore Calderón. Pasea ona da Txarlinentzat. Erne Ainhoa Tirapu. Arriskua saiestu du. Atezain Nafarrak. Leia. Oliviak eramandu baloia Levanterentzat. Etxe azken atzelaria Nagore Calderón. Nagore Calderón berriro ere are hartzera urbildu. Txarlin. Kontrolaki ez egin dio Mexikarrari. Ez dago puntuarekin konforme Levante, Ez bata ez bestea. Geratzen diran bat 2-3 minutuetan, nik uste beste aukera bat ikusiko dugula, ez dakigu zeinen alde, oain Levantek baloia, baina argi dago bi taldeek 3 puntuak nahi dituztela. Hortxe, saiak eragin nahi zuen Egaletik Andres Tudelaren taldeak, behin eta berriro, eraso eskuinaldean Alaria agertzen ari da orain kapitain lanetan. Albotik, Oliviak atera du. Alariari bidea itxi dio Eunatek, Andrea Sierrak atera du baloia. Iruneren gana zijoan, baina irriste egin du. Aurrelariak, Maitanek ukitu, eta orain Idak. Maria Jose, Erne, Kanariara jaurtik eta egingo du, eta utxigatik kanpora. Asmo zitala erakutsi du hor, Granadilla Tenerifeko jokalari hoiak. Ez du urrun izan hirugarrena. Ez, nik barruan ikusi hemendik, baloia kanpoan ikusi arte zerrez, egia da hasieratik baloia hartu, eta oso argi zeukan. Barrura jo naizula, oso jaurtik eta bikaina eman dio, eta azkenean ezertan, ez? Baina esan dugun bezala, partido zoragarria ikusle guztientzat. Goi mailako neurketa ikusten ari gara Lezaman, bi talde handi nor baino nor gehiago, indarrak parez pare, bina markagailuan. Eta badugu luzapena 3 minutu gehiago izango dira partidu honetan. Ida. Barruan Nagore Calderón. Eskuinean Olivia, Atetik atzean sartuta orain. Errumaniarra jaurti. Jaurtik eta ona izan da, hau ere. Irten egin da baloia, eta kornerra izango da. Baloia, Ainhoa Tirapu karrapatu du, baina kanpoan azkenean kornerrean min egiteko aukera izango du talde Granotak. Baloia Txarlin Korralek hartu du, taldekidei jokaldi adiraziko die, motzean ateratzea erabaki du, eta hortxe atzean Nagore Calderón. Ez du ondo jo baloia, erasoan jarraitzeko aukera galdu dute Valentziarek. Atetik den txanda izango da orain, minutu terdi neurketa amaitzeko Lezaman. Bina. Irapu, Mekanek, Irune. Falta egin dio Maitanek, zelai erdi-erdian. Orain Levanteko jokalariek, euren lekua hartuko dute atzean. Oraindik aukeraren bat izango da, Larraitz. Espero esan baitz, ez? Minutun bat, gehien jota bat luze-luzea izango du Atletikei, baloia alde, gelikako jokaldietan, danak gora, ia zertan bukatzen den. Iraiak atera du, are hartzean Leiak ukitu. Maite Eroz, berriro ere Uarteko jokalerengan iritsia baloia, kendu egin diote Erne, kontraesan ateratzeko aukera du Levantek, Maria Jose, zuizen jokatu nahi zuen Txarlinekin, erdiko atzelariak ondo, egoki, eta orain beste aldean arriskua, gauz eskuin aldean, Lucia, aurkaria gainditu erdiraketa, eta hortxe gola, azken atzean, Leiak ukitu du, taldekide baten gorputzean jo, eta ondoren barrura, Larraitz.
Bai, nire zalantza dazkat, non zegoen atezaina, ia ez ote den jokoz kanpo Banesari jotzen bazion, Banesa hor lurrean zegoelako, atezaina hor gertu baldin bazegon, sekulako 3 puntuak Atletikentzat, oain partidua ja bukatuta dakagula, hasiera batean uste genuen jokaldi batean bakarrik bukatuko zala, eta begira nun, eta 3 puntuak Lezaman geratuko dira. Ikustagun, alegin bikaina. Ba, jokoz kanpo da, Alegin bikaina egin du Luziak, gero Leia kukitu du, eta hortxe aurreratuta Vanessa Gilbert. Berak jodu baloia, hortxe Bergarakoa, eta horixe izango da garaitzeko gola. Levanteren aurrenekoa bere atean egin du Vanessak, eta orain ere protagonista izan da, baina beste arean, 3-2, Larraitz. 3 puntuak partidako azken jokaldian Lezaman geratu dira. Garaipen handia Atletikek. Bai, garaipen handia, garaipenarekin batera eguzki atera, izea jun, dudari gabe partido zoragarria ikusi egu gaurkoan Lezaman, hau da futbola, hau da erronka, eta betikoa eta asteburuz berdina esaten egeana, ez? Zenbat hobetu duten jokalari hauek, eta horri esker, gu kontari. Eta Leia protagonista ikusten ari ginen irudietan, hortxe beste behin, garaitzeko golaren jokaldia. Euske horretan ez dago, Hor ez dago jokos kanpo. Baina gero Leiak jotzen duenean baloia, bakarri dago Vanessa, hori da. eta baloia beraren gana dijoa. Orduan, naiz eta jo edo ez jo, jokalari bakarra dago. Bakarri dago, jokalari bakarra. Atezaina aurreratuta. Orduan, gaina nik uste ere izterrean jotzen diola Vanessari. Azkenean kontua kontari, horrela bukatu bezala partida, eta 3 puntuak hemen geratuko dira, ez? 3 puntu hauekin, 56 batu ditu Joseba Agirreren taldeak. Nola izan den neuketa, une batez galduta zirudiena, birritan Levante markagailuan aurretik jarrita, Atletikek, ohiko grinaz, nortasunez, buelta bandio partidari gaztena protagonista, aukitik atera den Leia, berak albitu du garaipena eta protagonista handi batekin da Xabier Ormazaba. Bai, Atletiko kapitaina gaur 4 hilabete geroago berdegunetan bueltan, duela aste batzuk hitz egiten genuen, irrika zinela, baina ase partiduan bueltatu zaren. Bai, nik uste dut itxulera bikaina izan dela, arraro sentitu naz, baina nik uste taldeak partidu ona egin dau, lehenengo zatian aukerak ez ditugu aprobetxatu eta gero sufritzen, baina merezitako garaipena eta gainera taldeari morala ematen diona. Galdera eta emaitzako partidu izan da haiek sartu, zuek erantzuna, eta azkeneko minutuan posti izugarri izan dut. Danak, aurkiko guztiak asatxo dira, hau morala igotzeko paregabea. Azken bi partiduak, Valentziaren kontra justo azkenean galdu gendun, gero pasan astean Atletico Madriden kontra bebai 87. minutuan sartu ziguten, eta zentsu horretan taldeak behar zuen horrelako garaipen bat. Turmaleten zaudete, Turmaleten erdian, Granadilla, Barcelona, Realekin bukatuko duzu hau, nola ikustu zu taldea? Nik uste dut goraka joan garela, azken bi partiduetan nik uste dut defentsiboki ondo egon garela, eta behar genuen, eta orain ospatu eta hurrengo partidura buruan jartzen. Eskerrik asko eta zorionak iraia, garaipenagatik eta berriz ere bueltan izategatik. Eskerrik asko zuei. 2 min mota daude. Indartu egiten zaituena eta alferrikakoa. Sufrimendua besterik sortzen ez duena. Ez dut pazientziarik alferrikako gauzekin. Euskaltel, replay duen bakarra. Aski duzu botoi bat sakatzea programa bat hasieratik ikusteko, hasita badago ere. Euskaltelen replayrekin aldatu telebista ikusteko zure era.